saioan. Que no. Gaur gonbidatu berezitua daukagu. La duquesa de Alba. Kaixo. Zer? Barkatu, zer esan duzu? Baina, no es su rato, no es zain. Bueno, ikastu duzena. Ongi, euskera ikasten ari nahi. Posten nahi, orain diba daukagu. Kaixo. Egunon. Ie, basta galetu nahi diozu la duquesaren bati? Ez dut galetu nahi. Bakarrik esan nahi diot, atxo mamatu bat dela. Eta igual delako famatua du. Uste neska hau etxean azpertzen da. Eta beratik azten da. Jendea inaitzen. Bueno, giroa itxesten ari da. Orain musika pizka bat. Ya gaude bueltan, orain beste bai daukagu. Kaixo! Amatxo, etxea erretzen ari dela. Orain noa? Eta zer egiten dut? Zu atera etxetik. Ongi da, eta katua? Atera zuekin. Bueno, gaurko programa bukatu da. Ergen bat saioa berriro ikuspunera duzue. Sartu, Mm-hmm.